Mendira begiratzeko asko ez gara mugidu behar, Gagosan leku honetan, Jurretako ertzaintzaren egoitza nagusi hau, Oiz mendiaren eta Durangaldeko mendi nagusien artean dagoelako kokatuta, eta askotan ikusten eta entzuten dalako helikopteroa joan etorrian, erreskateren bat egin behar dauenean. Kanpora begiratuta eta leihotik ikusten duguna da helikopteroak gordetako edo helikopteroak aparketako dagoan langarra handi hori, eta ez dago haizerik, ze haizean neurtzeko oiala, kieto, mogidu barik ikusten dugu, beraz hori haize faltaren seinale, eta erreskatei buruz eta mendiko erreskaterako ertzaintzan unidadeari buruz berbaiteko gure urrengo konbidaua aurkeztuko dugu. Aitor Bilbao da bera, mendi erreskaterako unidadeko ertzaina. Aitor, egunon. Egunon, kaixo. Ertzaintzak daukasan espezialidadeetatik, segaitik aukeratu zendun zuke hause? Bueno, azken finean, betidanik 16 urtekin ere bai egon nintzen ja Gurutze Gorrian sartuta, beti gustatu zait emergentzia mundua, gero soldadizkaera beharten egin nuen Gurutze Gorrian, eta ikusten nuena emergentzian arloan, gero no partizipatzen zuen gehiena izaten zela ertzaintza, ez? Beti egoten ginen eurekin aktuazioetan. Eta horregaitik gero ertzaintza saiatu nintzen sartzen, eta ertzaintza barruan aukeratu nuen emergentzia arloan jarraitzeko erabat edo modu bat. Lehen Andres Zehar eta aukin dugu, Arkauteko Akademiako formakuntza arduraduna eta zuzendaria bera. Zelango formazioa eukizen duen zuk eta zelan entrenetan zarie? Bueno, gure formazioa oso, esango dugu, oso kompletoa da. Ze azkenean guk ematen dugu erreskate buruan daukagu situazio pilo bat. Nire arloan adibidez, mendiko erreskate taldean edo sekzioan egiten dugun formazioa oso kompletoa da. Daukagu mendiko formazioa, daukagu ere bai arroilako formazioa edo barrankoko formazioa, egin behar du ere bai kobasuloko formazioa, ze lur azpian ere bai egiten ditugu erreskateak, eta gero formazio horretan barruan, eduki behar duguna kontutan da, udan eta neguan ez dela berdina. Eta horregaiti daukagu formazion estival deitzen dena eta formazion invernal. Eta arlo horre guztia saiatu behar gara entrenatzen. Lehentxago mikrotik kanpora esan deuskuzu, zuek txandaka egiten dozuela lan, eta 4 egun jarraian amentxe goten sariela 24 orduz? Egoten gara 12 orduz. 12 orduz. Gero gaude etxean beste 12 ordu disponibilitatearekin, baina bai, gure turnoak dira 4 egun jarraian, gero daukagu egun libreak, eta gero berriro 4 egun jarraian. 3 talde gara, mendiko eta urpeko taldeetan, eta talde horiek 4 egun betetzen dituzte jarraian lanean. Eta ez dozu atsedenik hartzen, horren adibide da, gaur lehentxeago albisteetan aitatu dugun bilaketa hori, ez da? Artean antza, persona bat desagertuta dagoala, konta iguzu? Bai, bueno, hau atxo arratsaldean irten zen, persona nagusi bat desagertuta darama egun batzuk, eta horregaitik hasi izan bilaketa sistema. Babes zibilakoak organizatzen dute edo koordinatzen dute bilaketa hori, eta guri deitzen digute parte hartzeko. Bertamen bai suhiltzaileak daude, voluntarioak, Gurutze Gorria, dia, parte hartzen dute. Baina bai, azken finean, atxo egon ziren gure lankide batzuk, eta gaur goizean hartzen dugu erreleboa. Gaur goizean goaz bertara ere bai, jarraitzen bilaketa horrekin. Erreskatetan, azken urtetan, zelako joera edo zelako tendentzia igarri dozu, hau da, zelango istripuak izaten dabiz aspaldian, badago tendentziaren bat markautea ikusi liteke arlo horretan? Ez, istripua buruz ez dugu ikusten ere ez tendentzia. Gutxi gora bera daukagun kasuak dira berdinak. Orain dela urteak bezalako berdinak. Bai ikusi genuen, pandemia hasi zenean, egon zela mendian eta leku guztietan jendeak kalera irtetxeko gogoekin, bun bat, eta hori egaz. Eta gero, bun hori gertatzerakoan, hainbeste jente egon zela ez mendian, bai euki genuen iguera nabarmen bat gure irteeretan. Baina atxakaten genuen hori, jende pilo bat egoten zelako hasialdietako planak egiten. Eta horregatik, baina gero istripuak eta daukagun
lan motak gutxi gora bera bardinak izaten dira. Nosbehin egoten da istripuren bate igual apurtxo traumatikoa, baina gehienak izaten dira bilaketak, orain daukagun bezalakoak, edo gauza ez hain larria, gauza apurtxo bat menos grabez esaten dira. Eta zeintzuk menditan izaten dira mendietako istripu gehienak, ze, karo, mendiak be diferenteak dira, ez du pentsetan istripu askorik egongo danik ez dakit sai bigain baten edo serantes baten. Zeintzuk izaten dira mendirik komplikauenak? Bueno, lehen esaten genuenarekin, doa apurtxoa lotuta. Horre mendia, jende gehiago joaten den mendietara, izaten da inzidentzia apurtxoa gehiago. Hemen ondoan, normala denez, boto, mendilerroa guztia, boto, unzillaitz, aitxiki, gainera hor dago atxarteko eskola, eskalada, eta hor egoten dira. Gero daukagu, Gipuzkoan daukagu bi mendilerro, bat izaten da Aizkorrikoa, daukaguna jende pilo batetara ere irtetzen da bastante, eta gero Aralar horre Nafarroarekin daukagu mugan. Txindoki, Gambo, horre mendiak ere bai daukagu zerbait. Eta gero normala denez, Gorbeia asko, ze Gorbeia azkenean da mendi oso popularra, eta daukagu Gasteiz ondoan, eta gero Bilboko jente asko, Bizkaitar jente asko ere bai dauka norma bezala igotera. Eta hori izaten dira, gutxi gora bera horre mendietan. Gero ere bai daukagu apurtxo bat hemen ondoan, La Arboleda, Montes de Triano esaten dugunak, Barakaldo eta Sestao eta horrek, eta hor jende asko bizi da ere bai. Baina gutxi gora bera horre lau tokitan, gure Euskadin horrek izaten dira irtera gehienak, eukitzen ditugunak. Aitor, izan lehi mendizaleren batek unegatz baten 112ra deitzeko zalantzea aukitea edo pentsatzea, tira, arriskatu egingo naz eta aurrera jarraituko dut. Zer esango zeuzkio zuk mendizale horreri? Deitzea. Norbaitek ikusten badu zerbait gertatzen den zaiola, eta burutik pastan zaio, bat biri deitzea, 112, nahi dut esan, berak ikusten du zerbait ez dagoela ondo. Gauzak ondo ez daudenean, edo ikusten dituzunean, larrialdia edo larritasuna igertzen duzunean, hoberena da deitu. Deitu, ez da zer gertatzen, baloratzen da, zuk arazoa edo incidente hori gehiagora badoa, eukiko duzu laguntza laizter. Arazoa gertatzen da, zuk ez duzunean deitzen, eta larrialdia edo larritasun hori igotzen jarraitzen duenean. Eta azkenean zure bizitza ipintzen duzunean larrian. Horregaitik, guk esaten duguna da, beti deitu. Deitu eta komentatu operadorei ze gertatzen da. Eta gero, agentziak hor egiten ditugunak behar, aukeratuko dugu, zein izango da horreri irteera, baina gutxienez zure bizitza ipini larrian. Esaten dugu, asko azobea da deitu, eta gero guk baloratuko dugu, zerbait, esan duguna oraintxe, larriagoa badoa, baina laguntza edukiko duzu. Arazoa da, zuk ez duzunean deitzen, eta larrialdi hori duanean gainerantza, edo azkenean sumatzen denean beste incidente batzu. Emondaigu nolako oso zerpazetan dela, eta operadorak zeuei abisau behar deutzuela. Abiso hori zelan emoten da, ez dakit argi gorririk deko zuen, telefonoz deitzen zaituen, eta gero helikopterora zemat pertsona sartzen zarie, ze material eroaten dozue hor barruan, kontau apur bat. Adibidez hori, irtera bat gertatzen bada, gure sosdeiak edo ardatxe, ipintzen da gurekin kontaktuan, telefonoz. Eta gehienetan kontatzen du apurtxu bat. Zer sartu dan dei horretan, eta zer esaten duen komunikanteak. Zer gertatzen zaion eta zer gertatzen. Hori esan ez gero, zuka antolatzen duzu material batzuk, edo irtera zelan izango dan. Ez da berdina, atxo bezala, bilaketa batera joan, edo lagaleara joan auto bat jauzi delako. Azkenean hor, material gehiago behar du, material espezifiko eta larrialditasuna handiago da, gehienetan. Orduan, hori aukeratzen duzu, edo antolatzen duzu apurtxu bat, hori irteera, eta gero zelako medioak eramango ditu. Beti autoak irtetzen dira, eta segun zelako larrialditasuna eta denborak itxiten badu, ze hemen lainoak eta badaude, helikopterak ezin du egaz egin, baina argi badago eguna gaur bezala eta ez badu aizerik egiten, ekaitzaz helikopteroak ere irtetzen du larrialditasun horretara. Autoetan beti duaz, 2 pertsona eta materiala daukate. Eta gero helikopteroan apurtxoa gehiago, helikopteroan doaz piloto bat, kopilotoa, operador de grua deitzen duguna, izaten dela gure helikopteroan heligruajiko maniobrak eramaten dituen edo kontrolatzen dituen pertsona, eta gero, segun zelako erreskatea dan, edo doa pertsona bat, edo 2 erreskatadoreak, segun zelako motakoa izaten da. Eta horrekin hori, denboraldiak itxiten badu, helikoptera irtetzen du. Helikopteroa beti daukagu kontutan, dala herramienta
herramienta honena daukaguna. Azkenean kentzen dugu denbora, de respuesta, esaten dena, eta gainera, heltzen zarenean, heltzen zara komodo. Ez da berdina helikopteroan joanean botoko tontorrera, edo autoan joan hemetik. Hemetik basoaz autoan, azkenean dira 40 minutu edo hanboto basera, baina gero, egun behar da, kamillak, materiala, eta hori eramaten du, nabaritasuna, kantsantzioa, heltzen zara oso kantsatuta. Aitor, imaginatzen dut, zuen irteera asko ekidin egin leitekezela, baldin eta guk persona normalok eta mendira goazenok eta neurri jakin batzuk kontutan hartu ezkero. Zertan utze egiten dugu mendizalea arruntok eta zelan ekidin izango egunkez zeuen irteera horrek gehiago zentzuz jokatuta? Bueno, bazuk esan duzun bezala, apurtxo da zentsuarekin jokatu. Sobre todo izan behar garena da prudenteak. Prudenteak eta beti esaten duguna kontutan eduki, lehenengo gauza errezak, irtetxerakoan begiratu denbora. Nora joango garan, zelako denbora egingo duen hor. Euria, ekaitza, eguraldi ona egiten badu eta aukeratu du, bagoaz egiten martxa bat. Ezagutzen dugu martxa, non hasten da, martxa hori da erreza, pasatuko gara leku edo tokitatik apurtxoa larriagoa direla, azkenean igual hori zenda bihurtzen da eskalada apurtxo batean, kontutan eduki behar du hori guztia. Gero garrantzitsua da gutxienez irtetzen garenean, beti esaten dugu, alba dugu joateko bikotetan edo jende gehiago, baina bakarrik jendeak ere bai egiten du aktibitateak. Gutxienez utzi esan da etxean, autoan non utziko dugun, zer daukagun pentsatuta egitea, zerbait larritasuna gertatzen bada, respuesta denbora izateko txikiena. Gero ere bai daude aplikazioak SOS-deiarenak, bat bi, daude beste aplikazio batzuk, mobilean eramaten baditu eta zabalik eramaten badu, zerbait gertatzen bada, SOS-deiak dauka momentuan zu non zauden, edo zer gertatu zaizun ze mobilan, ze berari seinal guztia agertzen zaio. Eta gero hori guri pasatzen diguti koordenadak, eta gure hori da, erresposta da denbora da laburrena, horrek erresten du asko. Eta amaitzeko, alandabe batzutan hankasartzak egoten dira, igual Euskalmetek alerta laranja deitzen dau, elurtea gaitik, sekulako haizea dago, abisua moten dugu komunikabideok horren barri emon deuskuzuelako, eta alandabe pertsona batek esaten da, behitu, motxilea hartu, kantinplorea motxilan sartun, eta paseo de liablo egiten noie, berbarako. Zeintzuk kasutan sartzen dira izun ekonomikoak, eta zeintzutan ez? Bueno, daude baloratuta, dago hori Eusko Jaurlaritzak atera zuen la ley de tasas esaten dena, legaldi bat, eta hor daude estipulatuta kasuak. Zuk esan duzun bezala, alerta, alarma laranja edo alerta gorria bada, hor azkenean hori irtera kobratzen da. Gero daude kirol batzuk ja determinatuta, bere arrisku gaitik, zerbait gertatzen bada, eta zu basoaz erreskate egitera, departamentua determinatzen du, igual horrek erreskatea kobratuko direla. Baina hori esaten dizu, dago dena da la ley de tasas, 5. kapitula uste du dela, eta han dago dena estipulatuta. Zenbat zeintzu diran horrek kirolak arriskutsuak, daudena estipulatuta kobratzeko, zeintzuk dira alarmak eta alertak irteerak ere bai kobratzen direla, eta gero zeintzu dira kondizioak. Baina hori esaten dizu, reflejatuta dago dena boletin ofizialean eta la ley de tasas esaten dena. Bueno, esan dugu, mendira doanak zentzuz jokatzea daukola egin beharreko nagusietako bat, eta gero, larrialdi ere bat gertau ezkero, badakizue, Aitor Bilbao eta bere lan taldeko guztiak hortxe izango dugu zela laguntzeko. Aitor Bilbao, eskerrik asko, geure mikrofonoetan egotearren da, egun hona auki. Berdin, eskerrik asko zuei.